lehenko pausu bat, ez dakita, ez dute ezagutzen esperientzi konkretuak, hemengoak, baina mesedez hori, esan nolako eta jartzen az nire ere kontestuan, baina importantea da diagnostiko on bat edukitzea. Baina, karo, diagnostikoak ez du ondorioa edo erabakia ekartzen. Diagnostikoa da, esateko, hau da eta orain zer. Baina, importantea da, diagnostiko on bat edukitzea, informazio zabala, egiazkoa, objektiboa, edo, gutxi gora bera, eta interestalde guztiekin. Interestalde guztiekin, baina interestalde bakotza egon behar da bere lekuan. Hau ez da asambleario. Interestalde bakotza hau, leku batek, kontuan hartu behar dugu, gero etengo du, ikasleak, familiak, hezkuntza zaila, beste erakunde batzuken dauzkagu aliantzak edo kontaktuak, hartu behar dire interestalde guztiak, baina, ez dut agertu fasista zela, baina azkenean zuzendaritzak hartzen dago erabakia. Badaki eta ditzen dala, eta gaur hemen, eta geroan, eta baina zuzendaritzan bagaude, holako erabakiak hartzeko da, sentitzen dut. Hola, da. Eta hola, zen ere mazteak agintzen du? Hombre, hori moztu mesedez. Orduan, gauza bat da, prozesu parte hartzaile bat egitea, hori da inteligentea, hori da onena. Eta guk hori leku guztietan holako prozesuak bultzatzen ditugu, edo zein enpresa, zuzendaritza talde bat badago, lehenengo ardura da hori, erabakiak hartzea. Baina, kontuan izanik, interes talde guztia. Baina ez, hori politikante korrekto esateko, baina, ostras, gauzak konfuste. Depende ze erabaki, zuzendaritzak eraman behar du eskolako segura. Uste organo gorena da. Arauak betetzen. Gero da, nola lantzen duen zuzendaritzak interes talde desberdinekin erabaki horiek hartzeko orduan. Agian hor badauka eskumena eta bidea zuzendaritzak, baina erabaki batzuk organo gorenak hartu eta gero asko laguntzen du. Organo gorenak hartu badira. Hori eta enpresa guztietan, depende zenbako, publikoa, pribatua, hezkuntza, industria, baina, esan eta hau ez da poder absoluto de la monarquia siglo XVII, baina azken finean, arauak betetzen, ez dakit, asambladan, kontseiluan, ez dakit, baina azkenean zertarako da zuzendaritza talde bat. Batez be, erabakiak hartzeko arauak betetzen. Eta, zeu kasuan erabaki batzuk ezin dira hartu zuzendaritza taldea, hauz beste dugu batean. Eta hau nintzen duzu berkio. Baina, badakazu lantzen bat, lantzeko erabaki horiek. Baina, esan nahi dauena eta igual aurreko autodiagnostiko batzutan ikusi izan dugun, igual komentari batzuk izan dire, zuk interes talde desberdinen iritzia jasotzen duzu, gero erabakiak hartuak izateko, ezta? Igual ez bakarrik goiti zure zuzendaritzan goiti datozen martinoat, igual batez be, langileen aldetik, familia, ikasle, baina langileen aldetik ere gertatu lehen, ezta? Batzuek daukate iritzi bat, beste batzuk eta jasotzen du. Importantea da jasotzea. Baina azken baten, momentu bat iritsiko da, non zuzendaritzak erabaki bat hartu beharko dago. Eta batzuntzako ez da izango, eurek nahi izango luketena, adibidez pertsonen kasuan, ez da, langileen kasuan, eta beste langile batzuntzako agian, bai. Eta hor batzutan, ez da, igual lehik esaldatzak, baina hau egiten badugu, ez da, baina nik ulertzen dudana azken baten, zuzendaritzak ez
estrategia bat kontuan izanik, lehentasun horiek aurrera eramateko, azken batean erabakiz ekartu beharko dauz. Eta horregaitik existitzen da zuzendaritza talde bat, eta egon behar da. Eta ezin izango dugu beti guztien betetzea bete, ezta? Nik uste hori ere nahi duzula esan. Horretarako lehenengo jasoin behar da, ezta? Informazioa, eta gero jakinda zer dugun, ezta? Con estos mimbres esaten da moduen, gu gauzoi momentuan erabakiak hartu behar dire. Informazioa lortzea oso importantea da. Eta, gauza bat da, eskatzea hori barneko iritzia, eta ezagutu dute. Eske, menko pertsonek pentsatzen dute, langileek esaten dute, gehienek esaten dute, hori egitea oso importantea da. Baina ez da erreferendum bat. Da, jakitea zer daukate eskutartean. Eta, zenbako iritzia daukate, langileak, familiak, ikasleak, erakundeak. Eta, hau, botako naz, baina, honekan lotuta, interes taldeak. Ez da bakarrik interes taldea, honekin lotuta, ez da bakarrik importantea hori galdetzeko edo inkestak egiteko. Galdera da, hori, norentzat egiten dugunak, eta zertarako egiten dugunak. Zergatik esaten da interes taldea. Zer esan nahi du termino horrek? Hombre, azkenean da, hori, irudikapenak, dituzte talde horiek gure lanean. Eraginak... Espektatiba. Zartzen dozu iztean irudikapenak esaten jako. Igual zuek landuko dozu horrela, baina itzapurrete... Espektatiba edo azken finean, ninaz interes talde bat, zeuen lanetik ondorioak etortzen dire. Hori da, interes talde bat. Emaitza da ere hitz klabea hemen, espektatiba. Haukagu espektatiba bat, eta zertatzen. Orduan, zentzu dire, ziurazki, ez da, holan izango da ez, ikasleak, nola ez, familiak, zendezenako zentura edo zenolako lerrotan, ezberdina izango da, haurrezkuntzan edo batxilegoan, ezberdina izango da, baina familiak orokorrean, barneko pertsonak, langileak, gizartea, nun gauden, kokatua, hezkuntza zaila de, ziurazki, ez ziur, enpresak depende, zelako erlazio dauzkago depende zikasutan, eta beste hezkuntza mailak, ziurazki, izan daite, bigarrena, eta ez da hitz polit bat amia analizia egiteko, da, jakiteko, norentzat egiten dugula. Hombre, eta ez dugu egiten lan, azkenean daude hori, ikaslea familiak eta hezkuntza zaila, eta gero, baina gara, da interes talde bat, langileak gara interes talde bat, baina, esaten dut, zakutzu bezer, baina, eskola, zentroa ez dago pertsonei zerbitzeko. Nik beti esaten dut, eta bian fatxa hutsa agertzen naz, baina, nire enpresa, gure enpresa ez dago danok zoriontsu izateko. Ez da gure enpresako helburu bat. Gure helburua da, zango, dirua irabaztea. Asko. Diru asko. Hori asmoa, oinarte bagode bidea. Hau forma bat nola ez, baina esan dut daude helburu batzuk, ezeroekin anitzeko, eta eraginkortasuna hartzeko, eta urtean zehar, kapaz izatea, lan honi esker, bizitza aurrera eramatea eta familia eta bat. Orduan, pertsonak zoriontsu izatea ez da enpresaren helburua. Baina da, behar dugun kondizio, importantea. Jendea, ez badago pozik edo giro txarra badaukagu, edo ikusten badute ez daukate aurrera bere karrera edo pertsonalki aurrera eramateko hori aukera,
ostras, da problema bat, eta ez dugu lortuko. Horrexatik da interesante bat. Behar dugu pertsonen implikazioa, horrexatik da interesante. Gara, hau ez dago modan, azken finean, gara, errekurtso bat, baliabide bat. Ez dagoela modan esatea, baina importantena, baina baliabide. Importantena, horretan ez dago dudarik, baina baliabide. Bueno, hau da, eta pentsatu behar da hori norentzat egiten dugu. Eta oso importante da erreflexio hau, gero ere, prozesu buruz hitz egiteko. Askotan, prozesu buruz hitz egiten dugunean, nos miramos a donde eta prozesuak lantzean edo sistematikak lantzean, uste dut lehenengo galdera esan behar da, bale, nor dago hori prozesuaren azken geltokian, eskerrik asko. Bale? Bueno, entzien dugu gero hori buruz. Botatzen az, hirugarren